zer da. Zitiko. Zein dere paia ere. Masito, para que os digas, Feo, hombre. Kaixo eguerdion, orain arte ja begibistan duen partidoaren hasiera egin da, eta hemen teknika lanetan eta partidaz zerbait esango dizuegun artean deskomunikazio izan da, baina partida hasi da. Ja da minutu terdi bete dira, gaur Landare toki rugby zelaian, jokoan den partidari dagokionez. Elite mailako, Espainiako elite mailako jardunaldiari eman dio hasiera epaileak. Hain justu ere, Madrilgo taldea du Hernani Club Rugby elkarteak gaur kontrario Liceo Francés izeneko Madrilgo taldea. 8. jardunaldiko norgehiagoka, azken aurrekoa, ligako azken aurrekoa. Esan dugun bezala, elite mailari dagokiona. Gaur 3 partida jokatuko dira, bestea atzo jokatu zelako, atzo Barcelonan L'Hospitaletek etxean galdu egin zuen, 28 eta 35 Madrilgo Cisnerosen kontra. Horrek eman zion, 8. jardunaldiari hasiera. Gaur 3 partida izango ditu 8. jardunaldiak. Orain ikusten ari zareten Hernani Liceo, 12 hasi dena, eta beste biak beranduxeago. Belenos Gernika, hori 12 da astekoa, gero ikusiko dugu hasi denala ez, eta Madrilen La Rozasek etxean San Cugat Kataluniarra hartuko du ordu batean. Beti ere, godozkagun ordutegiei dagokienez. Hemen esan dizu bezala, jada 3 minutu pasatxo partidari ekin ziola epaileak, ohiko janskerarekin erranikoak, txuri berdez da gorriz, galtza gorriz, eta Madrilgo Liceokoak, urdin iluna, beltza, txuria, denetatik du Liceo Francés taldeak. Atzo jokatuteko norgehiagoarekin, emango digu askar batean jokaldi hau amaitzen denean, nola dago sailkapena eta zenbait ñabardura, zenbait xehetasun gertatzen ari denaz.
Ikusi duzuen bezala, epaileak uztartze bildua agindu du, pixka bat lehortxeago dagoen edo hain lokaztu ez dagoen gunera pasatu uztartze bildua, egia esan, atzoko zaparradek, zelaigunea, berdegunea bigun xamar, lokaztu xamar, utzi du, esan bezala atzoko euri zaparradek horrelasi utzi dute zelaia. Naiz eta ia zelai osoan berdea ikus daitekenez. Berde goxoarena alegia, pixkanaka, lokaztuko dena gure ustez neurri handi batean. Lizeok eskuinera jokatzea erabaki du, eskura, dakusazuen moduan, eta hasieratik eskura jokatzea erabaki dute, ezkerre galera pasea, armaila aldetik, eta hor pare bat edo hiru saiesta egin ondoren, baloia mugiarazi, baina aitzinera erori zai baloia madrildarrei, ondorioz Hernaniren zelaiko 20 metroko lerroan, gainera uztartze bildua Hernaniren alde. Esan dizuegu sailkapena honelaxe dago, kontuan hartuta jokatutuko norgehiagokak, eta gaur liderra hemen Hernanin duguna. Liceo Frances 6 partida jokatu, 28 puntu, jokatuteko 6 partidak irabazi ondoren. Bigarren postuan Bizkaitarrak 7 partida jokatu, Gernikak, 25 puntu, 5 garaipen, eta berdindu eta galdu bana. Hirugarren, joan den asteburuan, kontrario izan zuen Hernanik, Sant Cugat 6 partida jokatu ditu, 19 punturekin da, 4 irabazi eta 2 galdu. Laugarren postuan Cisneros. Hain justu ere, kontuan hartuta, atzoko norgehiagoka. Atzoko kontuan hartuta, laugarren postuan da Cisneros, 7 jokatu, 16 puntu, 4 irabazi eta 3 galdu. Bosgarren postuan, Las Rozas Madrilgo taldea, 6 partida jokatu, 14 puntu ditu, 3 irabazi eta 3 galdu. 6garren postuan, Abilesko Belenos, 6 partida jokatu ditu, 14 puntu, 3 irabazi eta 3 galdu. 7garren, CMO Hernani, 6 partida jokatu ditu, 9 puntu, 2 irabazi eta 4 galdu. 8garren postuan, Valentzia, 7 partida jokatu ditu, 9 puntu, partida bana irabazi eta berdindu eta 5 galdu. Eta 9garren, L'Hospitalet, 7 jokatu ditu jada, puntu bat eta dauka, defensako puntu bat, eta 7 galdu ditu. Ondorioz, esan dezakegu aurrera dezakegu, elite maila galduko duena Hospitalet izango dela. Geratzen den jardunaldian, naiz eta irabazi eta puntu gehigarrizko lortu ez daukalako, mailari eusteko aukerarik. Horrez ere esan nahi du, bera jetxiko denez, beste inork ez duela arriskurik elite maila galtzeko datorren urtean, elite maila izango du izena Espainiako ligak. Alde batetik maila nagusia ohorezko maila, elite maila, eta hortik bera, ohorezko maila, eta hoiek. Jarrai dezagun, gaurko kontaketarekin, Landare Toki Rugby zelaian, jokoan orain lehen Hernani aritu da erasoan, orain Liceo, zelai erdiei parean, aurrera hori zaie baloia Madrildarrei eta ondorioz Hernanirentzat uztartze bildua. Hamabostekoen datu zehatzik ez daukagu momentuz,
espero du jasotzea, eta bitarte horretan, partida hasieratik, hasi zenetik 10 minutu beteko dira, oraindik tantorik ez, pikin bat gehiago jokatu du kontrarioaren zelaian Lizeok, baina orain Hernani da Lizeoren zelaian esparruan. Uztartze bildua, automotiv alon iragarkiaren B aldean. Hernanik irabazi du uztartze bildua, eskura jokatzea erabaki du eskuina aldera, armaila aldera, eta ez du jasotzerik izan hasiera batean Anartze Elosegi baloia, baina gero bai, uztartze bildua eragin. Ezkerrera zabaldu, Beñat Iradik bi eskura baloia ongi eutsi dio baloiari, zabaldu ezkerretara, baina Liceo Erne da, eta orain jokoan erasoan Hernani, Anartze Elosegi, Beñat Iradik, uztartze bildua, uztartze ireki eragin du, eta aurrelarien bitartez tarteak egingo dituzte. 10 metroko lerroaren parean, berriro Anartze Elosegi, baina Liceo defentsan ongi diardu, Liceok. Esan dizuegu Liceok jokatutako 6 partidak irabazi egin dituela, eta horregatik dela sailkapeneko buruan, eta ja sailkatua, puntoi dagokinez behin epein, sailkatua final erdietarako, eta esan genezake Gernikak ere, naiz eta gaur egia esan, esan nahi genuen, gaur Gernikak kanpo jokatzen du, 12 Belenosen kontra, baina sailkapena nahiko ziur dauka, final erdia jokatzeko, final aurrea jokatzeko, eta ikusi beharko da, 3. postuan den San Cugat, eta Cisnerosen gogatu San Cugatek 19 puntu dituela, Cisnerosek 16, eta 5. postuan den Belenos 14 punturekin dela, beraz, nola baita esatearren, beste bi txartela, final aurrera jokatzeko beste bi txartelak, hoien artean izango dela segurazki jokoan. Kontuan hartuta, Cisnerosen kasuan, atzo jokatu zuenez, soilik jardunaldi bat izango duela, azkenekoa, 9. jardunaldikoa, zeinetan gainera, Gernikak atseden izango baitu, baina Gernikak txartela, final aurrera jokatzeko txartela ziurtatua dauka. Orain hemen, Landaren, Liceo berriro erasoan, armailaren aldetiko marraren parean, aurrelarien arteko norgehiagoka, eta Untzuek horre bikain plakatu du kontrarioa edo blokatu du. Liceo eskura jokatu nahian, ez dakigu zenbateko zailtasuna sortuko dien Madrildarrei zelaiaren egoerak, ez direlako segurazki hain ohituak egongo lokatzetara. Orain zigor kolpe Hernaniren alde, markagailuaren aldetik, zelai erdialdean. Pixkanaka, esan dugun neurrian lokatzak eragina izango du, baita jakiteko pixka bat zein jokalarik duen baloia eskuetan. Orain alboko sakea, han Hernaniko egunkaria kronikak duen iragarkiaren azpialdean, baita Goroz eta LKS zein keinu, horiek babesle ditu klubak,
Babesle gehienak diru laguntza eskaintzen dutelako, eta han kronikaren azpialdean aurrelariren arteko norgehiagoka. Azkenean, Lizeoren aldeko uztartze bildua adierazi du epaileak. Eskasa edo alboko sakea izan da arestian, orain uztartze bildua, azken minutu hauetan Lizeoren zelaien ari dira joko antolatzen, baina orain arte bintzat, insegurako arrisku handiri sortu gabe ez batak eta ez besteak. Lizeo sartuko du. Toranek sartu du, pasabidetxoan baloia, baita Madrildarrek irabazi ere, eta defentsako ostika da. Han saiatu da Jokin Olea defentsan, eta Lizeoren esego izango da. Lizeoren esegoa, ea zerbait adierazi du epaileak, bai, esegoa. Hortaz, defensa zorrotza egin ostean, eta horrek eman dio aukera Madrildarrari blokeatzeko edo baloia Jokin Oleak jaurti nahi zuen baloia blokeatu. Baloia berdegunetik jaso eta lehen segua Madrildarrek. Beraz, kontuan hartuta 16. minutua bete dela. 5 eta huts, aitzinetik Lizeo. 5 eta huts edo huts eta 5. Gogoratu behar dugu, Lizeo liderra dela, eta partida guztiak irabazi dituela elite maila honetan. Hagan jo eta barrura. Bai, ez da askotean ikusten hori, baina horrela gertatu da. Beraz, aitzinetik, aurretik, Lizeo, huts eta 7, lehenen segua. Eta Jokin Olea jarri du jokoan, zelaierditik, ostiko, zona, izan da, 10 metroraino ailegatu delako, eta baina Madrildarrek ogi eutsi diote baloiari, eta orain kontra erasoan, eskura jokatuz, 10 metroko lerroraino ailegatu dira Madrildarrak, uztartze irekia eragin, eta Erne, azkarra delako, ezkerre galeko jokalaria, baina, ozta, baina kanpora atera da baloi hori, Nartzelosek azkar jokatu nahi zuen, baina ohartu da, ezpa ere, hobeto patxadan hartu eta antolatu hilarotzeak uztartzean. Untzue baloiarekin, eta hilaratzean murriztua. Launa jokalarirekin, baloia bi eskutera jaso Hernanik, eta altik antolatu nahi du jokaldia, defentsako jokaldia biztan da, kasu honetan, eta Aritz Olibentza baloia ostikoz jo ondoren, metro batzuk irabazi dituzte Hernaniarrek, eta buelta berriro, Anartzelosegik, zulua ikusi du Madrildarren atzealdean, eta ara jaurti du baloia, eta orain bakarrik egin nahi du jokaldia, eta baita lortu ere, baina arrisku hartu dute Madrildarrek defentsan, hala ere, errekaldere, urumealdera eraso antolatu, eskura jokatuz, aurrelarien bitartez orain metro batzuk irabazi,
eta jarraitzen dute eskura jokatuz, sarrera bikaina madrildarrek, hain justu ere aurrelarien bitartez jarraitzen dute madrildarrek, eta ikusi duzen bezala epaileak zigor kolpea adierazi du baloia uztartze ireki horretan, baloia, bueno, blokeatzeagatik, erretenitua egiteagatik, eta orain eskasera luze jaurti du Beñat Arizetak. Kasik 22 metroko lerroraino, gutxi asko 30 metrorea jarriko du jokoan Unzue azalkariak, orpokatzaileak. Eta jaratzean denak jokalari guztiak. Bi eskutara Izmendik, Prikain, uztartze ireki antolatu, 22 metroko lerroraino ailegatu dira Hernaniarrak, eta berriro zigor kolpea alde Hernanirentzat. Epailea Hernaniko hirugarren lerroko Lukasekin hitz egin ondoren jokoan jarri du Beñat Arizetak albora jaurtiz baloia. Jokaldi ona izan daiteke Hernanirentzat, izan ere 20 metroko lerrotik 7-8 bat metrora izango delako alboko sakea, eta Unzuek baloia orpokatzaileak, baloia eskuetan, ilaratzi osoa, bi eskutara jaso Lukasek, gibelean, uztartze irekia, orain uztartze lasoaren ondoren, eta ea, zer sortzen duten Hernaniarrek eraso honetan. Momentuz, aurrelarien bitartez egin nahi dituzten metro batzuk, tarteak egin ondoren, zuloak sortu, baina Liseo defentsan ongi aritu da, ezkerralera zabaldu eskura, Anartzelot segi saietu da pase egoki egiten, baina aurrera hori zaie Hernaniarrei. Hagen aurrean, 20 metrora, gertatu da baloiaren erortze hori. Oain hitz egiten aritu da aritu dira epaia eta jokalariak, ez da uztartze bildua Liseoren alde, baloia aurrera itzinera hori zeielako Hernaniarrei. Ez dakigu uztartze bilduetan zein nagusitiko den pixkanaka, indarra ere kontu hartu behar delako gaur egun dagoen zelai lokaztu honetan. Dakusatzuenez, uztartze bildoa hagen aurrean, baina ere 20 metrora ensego lerrutik. Ostikadatxoa defentsan, Liseok, baina Hernanik harrapatu denez hasiera batean baloia, gero defentsa ona egin dute madrildarrek, eta horri esker orain haiek madrildarra jokoan eskura, baina zaila zeuken, baina azkenean asmatu dute eskura jokatzen ongi. Hemendik garbi ikusi dugu aitzin pasea, aurrera pasa izan dela, eta hori
adierazi du hemen dagoen Hernani zaleak. Aipatuko dugu, zelaian ez dela gaur aurreko egunetan bezain besteko jendetzarik, berez partidak ez diolako eragin berezirik egiten Hernaniri, zen mailari uste dioia da, eta gora egiteko ere ez dauka aukerarik, baina zalea denak beti erantzuten du, eta armail nagusian bai, jende desente, baina orokorrean ez aurreko partidetan bezain edo adina ikusle. Eguraldia ere zerugoia estalia, euria egindu atzo, euria egindu gaur ere pixka bat, eta orain ateri baldin bada ere, eguraldi freskoa, eta guztia. Hernani orain erasoan, eskura jokatu nahi, baina zigor kolpea Gipuzkoarren kontra. Partida hasi denetik, 26 minutu beteko dira. Eta partidan huts eta 7 Liceo Frontes ensegu bat egin dute. Eta hor, bitxia izan da, ze bi jokalari joan dira edo aritu dira baloiaren bila. Hernaniren zelaian, Lizeok defensan jaurtitako baloia bere ganatu nahian, eta bueno, ikusi duzun bezala, jokaldi bitxia orain. Alboko sakea, Hernani dituen laguntzaile batzuen iragarkipean, Mafre aseguruak, autosuedia Volvoren manatzaile ofiziala, autogintzan. Tira, Liceo erasoan, eskasa ongi irabazi dute, bi eskutara, eta hor diardu aurrelari multzoa, jokaldia antolatu nahian, eta zigor kolpe Hernaniren kontra. Hagen aurrean, ez dakite Lizeokoi bai, parte irabazi nahi dute, alik eta puntu gehiena lortuz. Hagen aurrean, Hernaniren segula errutik 20 metro inguru hor nunbait jartiko du. Gogoratu, eta 7 direla Madrildarrak aurretik. Eta ez du aukera txarra beste 3 batzeko markagailuan. Baloia pausatuta, eta isiltasuna, eta baita gauzatu ere entsegua. Hoi zigor kolpe jaurtiketa. Ondorioz, 28. minutuan, huts eta 10 Liceo aurretik. Atzo Euskal Herrian dugun talderik garrantzitsuenak, ondienak, maila onenekoak, Abiron Baionak edo Baionak, gure gandik hurbil jokatu zuen, Hernanitik 10 kilometrora, Donostian, Anoeta futbol estadio handian, top 14 norgehiagoka jokatu zuen, 22. jardunaldiari zegokion norgehiagoka, eta aipatzen dugu, horixe, Euskal Herria duen talderik handienak, Hernanitik oso hurbil jokatu zuelako norgehiagoka, deslokalizazioa dela eta Poweren kontra. Eta partido ez oso egin arren, Baionarrak gailendu ziren 27 eta 22.
Baiona laugarren postuan da 53 punturekin, eta Paue 10garren 54 punturekin. Baionak 58. Hemen maila bajuxiagoan, Hernani eta Liceo ari dira norgehiagokan. Zigor kolpea Hernaniren alde, baina tira borrokalditxoa jokalarien artean, epaileak hitz egin du Marrazainarekin, eta aurreko jokaldi horretan tira. Orain hitz egin du berriro epaileak Marrazainarekin, ea zerbait ikusi duen. Buruakin jokatu beharreko norgehiagoka da gaurkoa. Bueno, hasieran aipatu du Patik Polidori Hernaniren epaileak. Azkeneko bi partu horretan komentatu zaio Hernani defensan agian hau txamarri ibili dela, izan ere Gernikan 6-6 egin zizkion Gernikak Hernaniri, eta joan den asteburuan Sankugatek 7-6 egin zizkion, eta berak aipatu du esate baterako Sankugaten kontra lehen ordena oso ona egin zutela, baina gero pixka bat nekatu, nekea nabari dela, eta gero jokalari bat baino gehiago ere min hartuta daudela, garrantzitsua direnak taldearen mailan, eta pixka bat horren arrazoiak eman ditu, azkeneko norgehiagoketan galtzeko. Eta gaurkoari begira, bera egin du komentario dela, nahiz eta ez gora eta ez bera aukera ondirik ez izan, beraiek partida bat dela eta partidan duten guztia emango dutela. Kontuan izan arren, aitzinean, kontrario, liderra dela. Ea ba, egia den hori, eta gustora jokatzaz gain, partida polita egiten duen Hernanik. Ezkerraldera, errekaldera zabalduko du baloia uztartze erdiak, baita baloia erabili ere, eskura, ezkerre galeraino, Urume ibairaino, eta beste jokaldi fase batean, uztartze irekia eragin, irabazi, Anartzelosegi orain, eta zelai erdian dira jokoan bi taldeak. Bata da erasoan Hernani, nahiz eta zelai erdian aritu, eta Liceo defensan. Gogoratu, lehen zatia amaitzeko 7 minutu geratzen direla, huts eta 10 da liderra gailentzen. Liceo frantzesen segoat egin, horren transformaketa eta zigor kolpe bat agetaratzean asmatzeagatik. Orain zelaian erdian, markagailuaren pare-parean, Lizeok aterako du zigor kolpe hori. Albora, eskuin alboan, 22 metroko lerroren inguruan, beti ere Hernaniren zelaian, eta han badakizue, Hernanik badituela 3 nolabait xafla edo batean ikurrina, orain hor dakusazuna, eskasaren azpialdean, bestean klubaren pankarta edo, eta bestean Hernani herriaren
Ikurra, orain Lizeo erasoan uztartze ireki irabazi, baloia berdegunetik jaso uztartze irekiak, eta orain eskura jokatu duen arrain Lizeoko gibelekoak, Beñate Arizetak plakatu du, eta aurrera, Lizeokoak, Madrildarrak aurrera, jokalari bitartez, hor putzutxo bat dagoen gunean, eta berriro erasoan, Madrildarrak Hernaniren 20 metroko lerroan. Jokalari txiki, baina bizia du Lizeok, uztartze erdia, baloiari ongi utzi, jokalarien norgehiagoka aurrean, baina Lizeok aurrera jarraitzen du, eta ostikadatxoa, eraso ostikadatxoa, eta Anperu ongi utzi dio baloiari. Hala ere, amaitzer dugu lehen zatia. Zigor kolpea adierazi du epaileak, eta beste 3 tanto markagailuari beste 3 tanto gehitzeko aukera Lizeok. Zigor kolpe horretan agetara jaurtitzeko erabaki hartu dutelako, eta nahiko erraz dauka. Amaitzer dugu lehen zatia. Baloia pausatu, kokatu, eta batere zaila ez zuenez, asmatu ere bai. Utz eta 13 Lizeo aurretik. Bistan da, naiz eta sailkatu egon da. Madrildarrek partida guztiak irabazi nahi dituzela gogoratuko dugu, gero errepikatuko dugun arren. Zein izango den 8. jardunaldiko partiden zerrenda. Zortzigarrena, 9. azkena izango delako, maiatzaren 5. asteburu horretan. Hernanik Valentzia jokatuko du. Valentzian esan du jokatuko duela. Valentzia momentu honetan 8. postuan da. Hernanik adina punturekin, beraz seguraski ez batak eta ez besteak ez du sailkatzeko aukerarik izango final aurretara, eta gozatzeko norgehiago izango dute bien artekoa, izango da bien artekoa. Liceo Las Rozas Madrildarren arteko derbia izango da, bestetik. Kataluniaren arteko derbia San Cugat eta Hospitalenten artekoa, eta azkenik Cisnerosek Belenos hartuko du Madrilen, eta Gernika atxena izango da. Beraz, Gernikak asteburuntako norgehiagokarekin ja amaitutzat emango du sailkapeneko fasean, elite mailako sailkapeneko faseari dagokionez. Orain eskasa Lizeoren alde, hemen Landaren. Berdegunetik baloia jaso, baina pasea ez da egokia izan, hala ere Madrildarrak erasoan azken minutu hauetan nahiko zelai erdian gertatzen ari den jokoa. Berezia izan da hori.
jokoz kanpoko adierazi dio Hernaniri ondorioz, zigor kolpea Lizeoren alde. Esan dizuegu, bueno, ez dela oso jokaldi arriskutsurik gertatu orain arte, ensaioari begira. Naiz eta hasiera batean, 16. minutuan Lizeok egin duen partidako lehena. Tira, lehen zati amaitzeko ez da asko geratzen, berez Arauzko denbora jada bete da, baina Hernani jokatzeko aukera izango du oraindik beste jokaldi batean, Anartzelosegik zangoz astindu du, erasoari ekiteko, terrenoa eremua okupatzeko, orain Lizeo defensan, eta defensa horretan jokaldia antolatzeko aukera egin dute Lizeotarrek. Eskura beti ere. Naiz eta zelaia bigun egon eta zail jokatzeko eskura, erabaki gehienak eskura jokatzea dute Madrildarrek. Orain uztartze ireki antolatu dute. Zigor kolpea Hernaniren alde. Nolabait ikusi duzu epailearen keinua, baloia edo plakatzaile plakatua delako jokaldian, kontrarioa ez askatzeagatik. Zigor kolpea azken aukera izango du Hernani, segurazki, eta aukeratu du, bueno, ikusita urruntxa mardagola ensegu lerrutik, sikiera, 3 tanto eskuratzeko aukera baliatu nahi du Beñat Arizetak Agetara jautitzeko ahalegin honetan. Pentsatzen dut, ja epaileak horrekin amaitutzat emango dela lehen zatia. Beraz, markagailuen pikin bat biltzeko aukera dauka Arizetak. Beti ere, hagen aurrean, baina oso urrun, 10 metroko lerroan. Ea ba. Gora, ondo. Eta baita, lortu ere. Eta esan dugun bezala, epaileak lehen zatia amaitzeko erabakia hartu du. Segundo batzuetan emango dizugu lagurpena. Enseagoak egiteko arrisko handirik ez dugu ikusi. Bai ordea bat egin duena Lizeok 16. minutuan. Transformatu izan dena, utxeta 7. 28. minutuan zigor kolpe transformaketan utxeta 10. Segidan utxeta 13. Eta orain ikusi duzuen bezala Beñat Arizetak lehen zatiaren amaieran 3 eta 13 markagailuan Lizeo aurretik. Momentuz atseden hartuko dugu eta berala itzuliko gara.
aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala, eta gero bigarren parte bat egingo genuke, partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera, eta jokoen bitartez barrubi mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela. Eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako eta lagun min asko egiten diralako gehien bat.
Eskerri bat dago Kazer esan hemen fuga Portugalekin Olibentza, ez da? Sin acritud, Atzo ere bakerrik untzuken gaztak izahua, arkitektura etorri eta in Glasgow. Joder. Sí, qué bien. Press, Conan. Eguerdion berriro Landare Tokio Rugby zelaitik, bigarren zatian dauzkazue, edo ari dira jokalariak, orantxe bertan eman dio epaileak orain arte ez badugu aipatu ere, epailea Jorge Saiz da, eta berak eman dio hasiera bigarren zati honi. Jakina, Hernanik eman dio hasiera bigarren zatiari, eta baloia nola edo la jaso ondoren, Lizeo ari da orain, eraso antolatu nahian, uzartze irekia, eta ezkera zabadute, aurrera eroriarren, bai, adierazi du, Jorge Diazek adierazi du, nahiz eta gero Anarzelosegi jaso baloia. Gogoratu, lehen zatian, 3 eta 13 aurreratu da Lizeo, 16. minutuan Zebaiosek egindako ensegua eta bere aukera Ariasek baliatu du, 2 puntu gehitzeko markagailuari, huts eta 7. Ondoren, 28. minutuan berriro Arias jokalariak huts eta 10, zigor kolpea gauzatuta, segidan huts eta 13koa berak, Ariasek, eta lehen zatiaren amaierako azken jokaldian, Arizetak zigor kolpea agetaratu du, baloia alegia, 3 eta 13 beraz. Aurretik Lizeo. Ea orain bigarren zati honek zer eskaintzen digun. Anarzeloseik eskuinera zabaldu du, eta erasoko ostika da Albora Hernaniren alde. Alboko sakea hilaratzea murritza, edo murriztu esango dugu. Bigarren zati honetan Andoni Larraste zerailatu da, bigarren lerroan.
eta hor nabarituko zenuten, hasiera honetan, bigarren zatiaren hasiera honetan, janzkera garbia duelako Andoni Larrarte. 19 zenbakiarekin. San Kugaten hasieratik aritu zen, baina gaur bere postuan 5 zenbakiarekin Beñat iradi hasi da. Orain emango dizuegu pixka bat, badokagulako jokalarien zerrenda edo gutxinek nortzuk ari diran jokoan. Liceo nagusitu da alboko sakean, pase luzea Gibelera eta ostikoz Jokin Oleak baloia jaso ondoren Hernanientzat, oso plakaje ikusgarria egin du Lizeoko hegalak, hain justu ere Adrian Gabasek, horri esker metro batzuk aurreratu dira madrildarrak, baina erasoan jarraitzen du Hernanik. Andoni Larrarte baloia jaso bi eskutara eta bera bakarrik hala ere utzi ahal izan die baloiari, uztartze ireki eraginez, Anartzelosei gostikadatxoa eta aurretik adierazi zeukan Jorge Díaz epaileak, adierazi zeukan jokoz kanpokoa. Zigor kolpea Hernaniren alde beraz, bigarren zatia hasi denetik 4 minutua bete dela, eta luze, saiatu da Lizeoko Gibeleko jokalaria, baloi hori jasotzen, atera etzedin albora, bigarren zatian zelairatu den Matias Rodolfo hain zuzen ere, baina aurrera hori zei baloia itzinera, eta ondorioz, oso alboko sakea, eskasa, ona izango du alde Hernani. Alboko sakea ez. Uztartze bildua, baloia aurrera hori zaiolako. Aipatu dugun, 22 zenbaki duen Lizeoko jokalaria. Bigarren zatian zelairatu den Matias Rodolfo Balbon. Horri aurrera hori zaio, eta ondorioz Hernani aterako du sakea edo baloia. Olibentza aritze Olibentzak dauka baloia eskuetan. Pasabidetxoan sartzeko, pikin bat alde beti bezala, eta Hernanik aurrera jarraitzen du, hirugarren lerroaren bidez, eta baita baloia jaso ere Xavier hirugarren lerroko giltza Joseba Díaz de Mendibilek primeran jaso du berdegunetik eta antolatu izan du Hernanik erasoko jokaldia. Gainera, zigor kolpea eta badiru bigarren zati honetan pikin bat gehiago jokatzeko asmoarek izala ditu dela Hernanik. Zigor kolpea, baina eta Lizeta baloia eskuetan, beraz, uste dugu albora bidaliko duela, handik eskasanen bitartez metro batzuk irabazteko. Hori da, Lizeoren esegulerrotik 5 metrora izango da, alboko sakea eskasa. Ea zenba jokalari jartzen dituen Hernanik, eta horren arabera, inberko du Lizeok ere. 5 jokalari, ilara bakoitzean, bitartean aldaketak Lizeok. Baloia Xabat Untzuek jarriko du, orpokatzaileak. Eta bi eskura jaso Lukasek, baloia primeran, garbi, ustazen lasio osatu. Eta saiatuko dira Hernaniarrak, bultzaka, bultza dio zaleak.
Armaietako zaleak eta zigor kolpea gutxienez lortu dute Hernaniarrek ezeago lerrotik 5 metrora hain justu ere. Ea zer aukeratzen duten zigor kolpe hori jokoan jartzeko. Baloia eskuetan eta dute hartze bildua Hernaniarrek. Ea ba Aritz Olibentzak jarriko du baloia jokoan, bi aurrelari mutzuen arteko pasabidetxoan, beti ere abantaila pitxin batekin, eta ea hor baloiari ongi usten dioten. Lehen egin duten bezala, eta hirugarren lerrokoen hanketan euki ondoren baloia, edo eukita, saiatu metro bat edo beste irabazten, uztartze bildoan eta gerokoak. Ea ba, Aritz Olibentza baloia eskuetan duela. Baloia sartu, baina Lizeoa ari da butzaka, orain Aritzeke arnartze losegiri, jokaldia antolatu nahian Beñat Aritzetak, uztartze irekia izango da seguruenik, hortik baloia jaso, eta albada aurrelariekin, ezego lerroraino, urbildu ere bai ezego lerrora, baloia Hernaniarren eskuetan oraindik, baina defensa zorrotza Lizeok, ea ba. Honetan saiatzen dira aurrelarien bitartez hausten, zuloak aurkitzen, baina momentuz ez erabat zigor kolpeala ere, Hernaniaren alde, ez dakigu apropos egina izan den, edo hemen zaleak txartel hori eskatzen du, baina ez berriro uzartze bildu aukeratu dute Hernaniarrek. Ea zertan amaitzen den jokaldia. Bueno, bultza Hernani ondien gontzen gozen duten, hemen teknikaria Juan Iraolare bera ere aritu delako taldea aupatzen, animatzen, eta horren etenalditxo egin ostean, izango da uzartze bildu hori. Aldaketa bi egin ditu orain Hernanik, zelairan ekaitza arrospide orain joko zabaltzaile lekuan, Hernaniri dagokionez, eta Aieko Miner, 21. zenbakirekin, bigarren zati honetan zelairetu den uztartze irekia beraz, Aritz Olibentzaren ordez, alde batetik Aieko Miner, 21 zenbakiarekin, eta arrospide 23 zenbakiarekin. Ea, orain gontan, zeinek lortzen duen kokagune egokina bere hankake ongi irmotzeko berdegunean, Aieko Miner eta zer adirazi du, zigor kolpea Hernaniren kontra eta gainera hitz egiteagatik beste 10 metro Hernaniren aukera beraz apustua. Eta Lizeok defensa ostika da, joko du luze, alden bezain luze. Aukera polita ukatu zaio Hernaniri, eta orain arrozpideek bi eskutara jaso du, anartzen lauzerik orain gibelean, berak erasoko ostika da, baina gibelean biken jaso dute Madrildarrek.
hain justu, Lizeoko Gibeleko jokalaria Jose Ignacio Spinelli luze jaurti du eta orain Hernaniren zelaian kokatuta jokaldia, alboko sakea Xabat Untzuek, beste aldaketa bat, Igor Etxeberria zelairatu da, 3 laurdenetako lerroan jokatzeko, erdian, 5 jokalariko hilaratzea, Xabat Untzue baloiarekin, eta Bikainik Ereizmendik jaso du bi eskutara baloi hori. Ondorioz, eskuinaldera zabaldu eta orain Uztartze irekia, Aieko Minerrek zabaldu Erreka aldera, Urume aldera. Ea eskuko jokaldia egiteko asmo sendoarekin, Andoni Larrartek baloia jaso du, gordea izan du, Uztartze irekia, arrozpide, baina gainean zeukan Igor Etxeberriak baloia, Igor Etxeberria kontrarioa, eta ezin izan dio plakaje horri aurre egin, eta gainera hori egin zaio baloia itzinera, Igor Etxeberriari ondorioz, Liceo Frantzesen alde, Uztartze bildua. Hernanik hau zeleiratu du lehen zatian, talde hau, lehen lerroan Tomas Infante bat zenbakiarekin, Xabat Untzue 2 zenbakiarekin, eta Beñat Etxarri eskuin arroin, lehen lerroan. 4 zenbakiarekin Beñat Etxarri, Markel Lakadena, eta 5 zenbakiarekin bigarren lerroan Beñat Iradi. 3. lerroan 6 zenbakiarekin Iker Eizmendi, 7 zenbakiarekin Xabier Lukas eta 8 zenbakiarekin Joseba Diaz de Mendibil. Hori izan da aurrelari multzoa. Arizoli Bentza hasi da lehen zatia, baina bigarren zati honetan Aieko Miner 9 zenbakiarekin eta Aieko Miner 21 zenbakiarekin. Uztartze joko zabaltzailea Nartzelosegi izan da, hasieran, baina orain ikusi duzun bezala arrozpide jarri da. Ezkerre galean Imon González eta lehen erdian Gaizka Arrizabalaga 13 zenbakiarekin Beñat Arizeta, hor dirauena oraindik, eta 14 zenbakiarekin eskuine galean Peru Burugain eta Gibelean 15 zenbakiarekin Jokin Olea. Momentuz behintzat hori aldaketa jokoan direnak. Liceo Frantzesen lehen lerroan Nicolás Foret, Ignacio López Basterretxea, Jose Anaia Lazaro lehen lerroan, Florian Duque 5 zenbakiarekin bigarren lerroan, 4 zenbakiarekin eta 5 zenbakiarekin Ignacio Tachian. 3. lerroan Juan Vázquez, Santiago Ceballos eta Julián Julián Molina. Uztartze irekia, Peio Dubalet, Adrián Arias, Adrián Gebas, eta Hernani Eskua. Guk esan gaberean atzemango zen duten, Hernanik lehen zego egin duela, Beñat Arizeta okerrez bagaude. Hor dako usazue bulegoa, irudietan, orain Beñat Arizeta bera hariko da instago transformaketa lortu nahian, eta baita lortu ere. Ondorioz, 10 eta 13, Hernani hurbiltzen markagailuan.
Beñat Arizetak, bai ensegua eta bai agetarako transformaketa ere. Ondorioz, markagailu oso hurbil, biak ala biak. Orain aldaketa, Infante ikusiko du Hernanin, eta urtzi ontzue zeleiratu da, 16 zenbakiarekin Hernaniri dagokionez. Zelaianen erdian joko orain, Hernanik baliatu du, baloi hori aurrera erori izana. Beñat Arizetak luze ostikoz, baina ez du lortu albora irtetea baloiak. Eta defensa ostikadan, Lizeok kasik zelai erdiraino. Badirudi bigarren zati honetan bizitasun handiagoz diharduela Hernanik, baita ensego lortu ere. Erne orain, ez diolako epaileak Jorge Diazek jokaldiari jarraitzen utzi, Urumea ibaiaren aldetik. Eta oso hilaratze murritza 3 jokalariekin. Hernaniren alde, aurrera erori zaio Aieko Minerri, ez dugu esan, baina Adrian Sánchez ere zelairatu da. Uztartze bildu horretan, pisua edukitzeko lehen lerroan. Beraz, urtzi unzue alde batetik, eta Adrian Sánchez lehen lerroan Hernanik egin dituen aldaketa bat edo beste, aurreko multzoan. Okerrez banago, Julen Kano ere zeleiratu da. Hogei zenbakiarekin. Ondorioz, gure kontuak gaizki ez badaude, 1, 2, 3, 4, 5, 6 aldaketa egin ditu Hernanik. Gibelean 3 laurdenetako lerroan pare bat, eta gainerakoak aitzin multzoan. Orain Lizeoren alde, uztartze bildua, Zemeo Balbez, Hernaniren babeslearen iragarkiaren azpialdean, eta baita coach enpresaren iragarkiaren gibelean ere. Luze horren Lizeoko zangoz gora, baina bikain jaso du baloia Jokin Olenak gibelean, Anar Zelosegiri eman dio, eta honek luze baloia gorantz. Eta orain ez dakigu defensa ostika da luzea egin du Lizeok, eta epaileak ez du ezer ikusi adierazteko moduan. Eta orain erasoan Lizeo zelaiaren erdi-erdian. Metro batzuk uztartze irekian egin. Eta bigarren zatian zelairatu den Jorge Toran uztartze erdiak. Bigarren zatian zelairatu den Jorge Toranek zabaldu du baloia, beraz, jokaldia. Eta orain, zigor kolpe Hernaniren kontra. Okerrez bagaude joko zabaltzaile madrildarrak, Adrian Ariasek. Luze baloia albora, errekaren albora, errekaren aldera. Antxe aipatuko dugu, biztan izango dituzuenez, alde batetik trastelekua, iragarkian
lantegia txasteleku.com, txastelekuen alokairuan diarduen enpresa. Hor ikustizan ere zareten kronika eta keinu, lehen keinu ez du aipatu, baina hori ere laguntzaile du Hernanik. Alboko sakea, lizeok eraman du, Uztartze ireki antolatu eta handik aurrelarien bitartez saiatuko dira madrildarrak utsuneak aurkitzen, tarteak egiten. Hala ere, momentuz, defentsak ez dut egin, baina Erne, jokaldia antolatu dutelako eskura madrildarrek, ensegolerora hurbiltzen pixkanaka, Hernaniren ensegolerrotik 10 metrora hor nonbait. Momentuz defentsa antolatu du Hernanik eta baita baloia ez zigor kolpea. Zigor kolpea Hernanien kontra, aukera egokia du lizeok edo alboko sakera, bez? Jokatzea eskura, jokatzea erabaki dute eta ensegolerrotik 5 metrora hor nonbait, lizeoren aukera aparta ensegoa lortzeko. Bigarrena izango litzateke, momentuz aurreren arteko norgia oka, eskura zulua egin du hasiera batean, baina ondo eutsi diote elastikotik beti berriro jokaldia eten du, Jorge Díaz epaileak zigor kolpea. Erne lehen ezusten harrapatu ditu Hernanikoak, eskura jokatu dutela orain ere bai, eta berak baloia jokoan jarri duen jokalaria saiatu den sego egiten momentuz 2 metrora geratu dira edo 3 ensego lerrutik madrildarrak. Orain eskura jokatu luze eta baita jokaldia ez lehenago zigor kolpea lizeoren kontra. Zorionez Hernaniren alde. Eskerrak, bestela ensego egina zeukan eskuin egalean jaia lizeok. Orain adieraziko du jokoa, eten alditxoa, aldaketak, lizeoren aldetik. Ea alboko sake horretan zer gertatzen den. Ikusten duzun bezala alboko epailea donostiarra da, Xabier Etxaniz. Eta bikain irabazi du Hernanik baloi hori. Segundo batzuk goian eutsi dute Madrilgo jokalaria, baina hala ere orain, lizeok bereganatu du baloia, segu lerroraino ailegatzeko 3 metro, edo 5, jarraitzen dute madrildarrek etengabeko erasoan. Uztartzea aurrera hori zei baloia Madrilgo jokalari, baina arrilez aurretik adierazi zeukan Jorge Díaz epaileak zigor kolpea. Puntuak batzeko aukera, tantoak batzeko aukera du lizeok orain.
azkenean, Jorge Diaz epailea hitz egiten Marrazainarekin, ea zerbait ikusi duen, eta momentuz, etenalditxo jokoan, eta Uztartze Bildoa Hernaniren alde. Lehen lerroan Liceo taldean, Nikolas Foret, Basterretxea eta Jose Amaia. Orain Uztartze Bilduan, Hernani nagusi, bultzaka baloiari ongi utziz, zangoetan Igor Etxeberria baloia jaso du, Uztartze irekia, aukera berriro jokaldia antolatzeko Hernanik eskuinaldera. Eta baloia berdegunean utzita, Uztartze irekia, luze arrozpidek albora. Gogoratu, bigarren zatiko 29. minutua betetzen dela, edo, bueno, orderdia esango genuke. Aurretik, oraindik ere, Liceo 10 eta 13, bakoitza talde bakoitzaren sego, baina egin duelako. Ander Zapien ere zelairatu da, Hernani dagokionez. Ea eskaz alboko sakean, Lizeok atera du eta baita irabazi ere. Orain plakatzen tinko Hernaniarrak, Liceo erasoan eskura, askotan egin duten bezala, pase bitxia egin du Lizeoko jokalariak, eta aurreratua edo, aitzin pasea, Hernaniren aldeko Uztartze Bildoa eragin duena. Aieko Minar baloia eskuetan duela. Aurrelariko biak Uztartzeko zain epaiaren agindua. Partidak ez dauka, hola esango genuke, erasotzaile garbi bat. Naiz eta minutu dixente bigarren zati honetan, Hernaniren zegoen ondoren, Hernaniko zelaian ari diren. Eta orain bultzaka Hernani eta gainera zigor kolpea eragin du. Zuelako errespetatu, Lizeoko jokalariak, neurria edo distantzia. Ea orain, arrozpidek baloi eskuetan duela, albora bidatzeko asmo osoarekin. Luze, eta bai, gainera, saiatu da Lizeoko jokalaria Jorge Toran, Uztartze erdia, baloiari hanka zeusten, eta bera bota du gainera albora. Ondorioz, Jonander baloia eskuetan duela, murriztua 5 jokalarirekin hilaratzea, bi eskutara primeran jaso baloia, eta orain, Uztartze laxoa osatu ostean, Jolanderrek baloia inola edo ala eutxi. Jolander Zapien esan egin nuen. Hernani erasoan. Presioa egin nahian Liceo taldeari.
hogeita metroko lerroan, beti ere Madrildarren zelaian, defensa ostika da, Igor Etxeberria jaso du, aukera jokaldi antolatzeko, baina ez. Bikain plakatu da hasiera batean, Igor Etxeberria, Matias Rodolfo Balmontinek, lehendik adierazi zeukan zigor kolpea Jorge Díaz epaileak han Urume aldetik. Eta zigor kolpe horren ondoren, ostikada luzea, Lizeokoek, eta gainera metro asko eta asko irabaziz, albora bidali dute baloia, ondorioz, eskasa edo alboko sakia izango da, Madrildarren alde beraiek zutelako zigor kolpea aldeko. Ea eskasa honen ondoren zeinek diharduen erasoan. Alegia zeinek irabazten duen baloia. Irabatzen zeina jokalari, Lizeoren aldeko eskasa, Lizeoren alde atera da jokaldia, eta orain luze eskura jokatu zelai erdian, baina lokatzak ez dio nahi duena egiten utzi, uztartze irekiala ere Lizeoren alde, eta Jorge Toranek baloia jokoan jarri ostean, jokalari arriskutsua da eskuin hegalekoa, Lizeoko eskuin hegalekoa Adrian Gabaz, borroka alditxoa jokalarien artean, lasaitasuna, Julen Kano hor pakeak egiteko eskatzen. Lasaitasuna, zenba geratzen da ba? Hortxe, arauzko denbora betetzeko, 6-7 minutu, baina markagailua oso horrekatua da. Dagoen bezala markagailuan 10 eta 13 Lizeoren alde, Hernanik defensako puntua jasoko luke, eta biztan da, Lizeok 4 puntu, 4 tanto. Orain aldaketa, Lizeon, ezakigu zein jokalarien ez duelako zenbakirik. Ez dakigu zenbakiri hemen baten bate umore honez, legiarekin, lixibarekin garbitu duela kamiseta, eta horregatik ez dela agertzen zenbakia. Bueno, umore pixka bat ere, bada, zelaian, orain haieko Hernaniko uztartze erdia baloia eskuetan duela, ea zein nagusitzen den, bultzaka! Ez da errexan, naiz eta orain berdegune horretan lokatzik ez den, baina bigunda zelaia, Hernani bultzaka, Lizeo defensan, haiekok zabaldu, ostikadatxoa arrozpidek, erasoko ostikadatxoa, eta azkenean Lizeo nagusi baloia erekin. Urumea aldetik, ezkerre galean, erasoko jokaldian, Madrildarren aldekoa. Eta 20 metroraino iritsi ostean, orain zangoz luze, hemen da bakarrik, eskuin hegalekoa eta baitan segua egin ere, oso ostikada egokia, egin dute Madrildarrek eta hor zegoen beti bezain azti Adrian Gabaz eskuin hegalean. Bigarrenen sego lortu du eskuin hegalean Adrian Gabazek. Ondorioz 10 eta 18 bigarren zatiko 37 minutuan. Eta holaxe bukatuko balitze partida, alegia 10 eta 18, Hernanik ez luke lortuko defensako puntua.
Eta ez da ere Lizeok erasoko puntua, bien sego inditulako oraingoz. Eta hori ez da nahikoa, gehigarrizko erasoko puntua gehitzeko. Ea bazer egiten den, gero komentatuko dizuet pixka bat Europa mailan ere, badela txapelketa, jakina, Europako txapelketa nagusia, eta horren berri emango dugu. Baina 10 eta 20 gauzatu du joko zabaltzaileak, alegia Ariasek. Zen dizuegu, Europako kopako final aurreak erabakita gaudela, eta hauek izango dira maiatzaren 3an Irlandako Leinster, Inglaterrako Northamptonen kontra. Maiatzaren 3an 6:30 eta biharamunean, maiatzaren 4an Frantziako Bordele-Begles eta Occitaniako Tolosa elkarren kontra arratsaldeko 4etan. Maiatzak 3 eta 4 datorren asteburuan, beraz, erne telebiste desberdinek eskainiko dituztelako partidu. Leicester Northampton, Bordele-Begles Tolosa. Hemen Leicester amaituko da, norgehiagoka, baina bitartean ea errani gai den bigarren zegoak defentsa bintzan momentuz ona. Liceo defentsan luze zangoz goitikakoa, Jokin Olea jaso du, erasoari ekin nahi zion, plakatua da, blokeatu egin dute, eskuin egalean, han badira Hernaniren laguntzaileak, bake kafeak, perfait entrepresa, eta horren azpialdean ari da antolatzen erasoa Hernani, baina baloia lapurtu egin diete Madrildarrek. Hala ere, horreten alditxo izango da, Madrilko jokalari bat min hartuta dagoelako lurrean. Eta bestetik jarraituz nazioarteko errugbiarekin, kasu honetan Espainiako maila nagusikoarekin. Hor, gauzak erabakitzen ari dira. Eta euskal talde bate da lehian, Espainiako gorezko mailako fase horretan, hain zuzen ere Anpo Ordiziak, 29 punturekin da, edo zen atzo, eta Labilaren aurka aritzekoa zen Alicanten. Atzo, Barça Rugby eta Cisneros aritu ziren. Esan bezala, Ordiziak oraindik badu aukera sailkatzeko, eta etenaldia denez, baliatu dugu pikin bat, nazioarteko kontu horiek aipatzeko. Esan bezala, Europako txapelketaren final aurreak, gogoratu, aipatu ditugunak. Maiatzaren 3an Leinster Northampton eta maiatzaren 4an Bordele-Begles Tolosa. Finalak, bai maila nagusiko eta bai bigarren mailakoa, European Challenge edo. Orain dela gutxi baiena aritu zen maila horretan, horietenak finalak Cardiffen jokatuko dira, Galesen. Orain esan dugun bezala etenaldia, eta gero askar amaitzeko gaurko kontakizuna esango dizugu Espainiako elite mailako multzo honetan, Hernani eta Gernika euskal taldea diharduten multzo honetan. Azken jardunaldia datorren asteburuan maiatzaren 5ean, Valentzia Hernani, Liceo Las Rozas, San Cugat Hospitalet eta Cisneros Belenos. Maila galdua duena jada Hospitalet da, beraz ez du beste inor galduko mailarik. Gogoratu datorren urtean gorezko maila nagusian Espainiakoan 10 talde ariko direla, eta sailkatzeko aukera dutenak jada
lehen aipatu dugu, gaurko Hernaniren kontrakoa, Liceo, eta Gernika, horiek bintzat, seguru uste dugu, San Cugat ere hor egongo dela, lehian, eta beste taldea, izan daiteke Las Rozas, izan daiteke Belenos, horiek behintzat, elite maila honetako final erdiak edo final aurrak jokatuko dutenak, eta txapeldunak gora egingo du. Hernani datorren urtean ere elite mailan ariko da, orain ari den maila honetan. Hau berri xamarra da, maila hau. Tira, etenaldia Jorge Diaz amaitu eman du, epaileak eta alboko sakea, eskasa Hernanien alde, Hernani nagusi. Uztartzela esoa osatu, bultzaka, orain uztartze erdia, haieko minarre baloia eskuetan du, eta aurrelariekin, jokatzeko asmoarekin, berriro gain, eskuinaldera, Jonander Zapiainek, pase, bueno, ez dugu zango txarra, baina aurpegian eman dio taldekideari. Eta orain ziur kolpe Hernaniren kontra, baina maitzar da partida. Arauzko denbora binepin, bete da. Ziur kolpea Liceoren alde, luze jaurti du baloia joko zabaltzaileak. Ariasek. Eta ez dirudi jokaldi arriskurik egiteko denborarik emango duenik. Orain eskasa alboko sakea, Liceoren alde, luze, hor ez da hasiera batean baloia oso kontrolpean izan, baina Liceo jarraitzen du baloiaren jabe. Uztartze laxoa osatu, eta paileak uztartze bildua Hernaniren alde. Azken jokaldia izan liteke, ea gai diren baliatzeko eskura, Hernani. Aukera baliatu nahi du, bigarren sego egiteko, baina oso urrun daude oraindik sego lerrotik. Izten da, Julen Cano, baloia bi eskutara hartu, uztartze irekia, haieko miner baloia jasot nahian lurretik. Untzue baloia eutsi, uztartze irekia, Adrián Sánchez, zer adirazi du epaileak, hitz egiten ari da Hernaniarrekin, eta zigor kolpea. Albora bidaliko du Peñate txarrik eta handik berrekin jokaldiari eskasa irabazita. Ez da aukera txarra. Orain bai izan daitekela azken jokaldia. Jonander Zapiainek jarriko du jokoan baloia ilaratzean, jokalari guztiak, Zazpina jokalari ilaratzean, eta Jonander Zapiainek Julen Cano, barkatu, Lukas baloiaren jabe,
Aieko Minerreka jarriko du jokoan, aurrelarien bitartez zulua egiteko. Jonander Zapiain tinko baloiari utzi nahian, Uztartze irekia, aurrelarien bitartez 22 metroko lerroan jokaldi antolatzen Hernani. Aieko Miner berriro, baina zaitasunak jokaldi garbia egiteko, Arrozpide baloia jaso eta Uztartze irekia eragin. Baloia jarraitzen du Hernaniren eskuetan, baina zaitasunak metroak egiteko. Liceo tinko defensan. Ez da oso garbia izan, ez da oso, baina bazekien nonbait Arrozpidek lehendik zigo kolpea adierazi zeukala epailea Jorge Diazek, eta ostikadatxoaren bidez baliatu nahi zuen aukera, baina ez jarraitzen du jokoak, naiz eta Arauzko denbora agortua den jada. Luzapeneko minutuetan aukera baliatu nahi du Hernanik partidako bigarren ensego egiteko. Alboko sakea Lizeoren ensego lerrotik 5 metrora. Jonander Zapiain baloiaren bila eta hilaratzean jokalari guztiak, Zazpina. Antolatu da jokaldi izango da, segurazki bi eskutera jaso, Uztartze laxoa osatu eta bultzaka. Ez alde handiz atera duela alboko sake hori eskas hori, eta orain Lizeok aukeratuko du zer nahi duen, errepikatu eskasa edo Uztartze bildua. Eta Lizeok Uztartze bildua aukeratu du. Baloia irabazteko asmoz, garbi eta zangoz defensa lanetan amaitutzat emateko aukera partidari. Jorge Torran, Lizeoko Uztartze erdia baloia eskuetan duela, baloia pasabidetuan sartu, Hernani bultzaka, baina amaitu da partida. Horregatik bota du kanpora zuzenean Jorge Torranek baloia. Amaitu da beraz, Hernanik aurtengo ligan etxean jokatutako azken norgehiagoka. Datorren asteburuan Valentzian jokatuko du, baina hemen Landaren behintzat amaitu da liga Hernanirentzat elite mailari eutsiko dio, datorren urtean elite mailan hariko da. Gaur gogoratu, Liceo liderraren kontra jokatu duela eta galdu egin duela 10 eta 20. Lehen zatian 3 eta 13, ensegu bat egin du Lizeok, eta bigarren zatian 17. minutuan Beñat Arizetak ensegu egin du 17. minutuan, berak transformatu 10 eta 3, eta hor da gehien hurbildu dena Hernani, baina 37. minutuan Spinelli Lizeoko jokalariak taldearentzat bigarren ensegu egin, Ariasek transformatu eta 10 eta 20. Oro har gehiago izan da Liceo, gehiago jokatu du eskura, baina ez da horren besteko alderik izan bien artean. Hernanik tinko egin dio aurre Lizeori, eta hemen behintzat Hernanin agurra taldeak datorren urtean elite mailan hariko da Hernani. Lizeok bere aldetik final aurrera jokatzeko txartela patrikan dauka, Gernikak ere bai, eta pentsatzen dugu beste bi txartelak, final aurrera jokatzeko beste bi txartelak, San Cugat, Cisneros,
Las Rozas eta Belinosen artean egongo dela. Leia egokia eskaini dute bai Lizeok eta bai Hernanik. Elkar agurtu. Jendea egin txalo zaparra da jaso. Eta horren bestez Hernanin gaur Landaritoki zelaian bildu den txaleak txalo zarta, txalo sorta eskaini eta guk ontantxe amaituko dugu gaurko kontakizuna. Aurtengo denboraldian, aurtengo ligan azkena izango dena. Gure partetik, ongi izan.